Ondo, gustora. Bai. Bueno, atzean utzi duguna 2017 azzenolako urtea, azzenolako demoraldia zuentzako Salsamendi, batez ere nola bukatu zen ikusita, ez da? Bai, bukaera bintzat, pelikula onak esate bukaera ona izatuela eta guri ere alaxe bukatu zen, bai. Hala ere, gu bukaerarekin bakarrik eratzen gara horrelako momentuekin, baina Jon horratzean pentsatzen dugu lan pixka bat eta izardi puska bat eta ordu batzuk eta egongo direla, ez da? Bai, ordu askoko lana, ez? Da gaine izan da urten Jon etorri da eta izan da dena diferentia, baina oso gustua. Oso motza intzaigu, azkenian egua, gero ikusita resultu bagin motza eta dena intzaigu. Orio arraun taldeak hainbesteko palmaresa daukala kontutan izan da, zer da Orioko udaletxeko balkoira atera eta Kontxako bandera astintzea? Hangoitikan ikusi behar da hori. Herri guztiak betetzea eta 10 urte, zuek esan dezuen bezala 10 urte ziren, aurreko irabazi gabezala eta jendiak gozek zehon eta hori antzeman zen. Eta ase duzu ezuek ja, Orioko gose hori behintzat, ez da? Ez dakit, o berriz iriki dezulua eta oin gehiago nahiko eta... Badakizu zer egin barra da. Bai. Salsamendi jauna, 20 urte Orion... Jauna esate maia zu, pixka... Zarra. Jarraian, esan behar dudanak ere badauka bere rekorri da. Zuzen urte hauzkazu, Jon? Aurten 48. 48, ja. Errespetuz, jauna. Hoietatik 20, Orion arraunean. Beste 7 Astilleron arraunean eta entrenatzaile. Bermeon, beste 4 urte entrenatzaile eta Oriora buelta. Eta Oriora buelta gainera, horixe, azken lorpen hauek guztiak biltzeko. Bide hori guztia nola egiten da? Pausos, egunez egun. Gauz asko pasatzea hainbeste demoran. Nik uste importantena dela momentun indezakezuna, edo iten uste izuena, alik eta ondo nahiten saiatu. Eta bizita bulta asko ematen eta atek zabale guztia gustatu zait. Joten esen tokitan, da nik uste horrek ekarri ditela berriz hori joa eta aprobetxatu inberda momentua. Eta horrez gain, asko aipatzen da, zure nolabait puntu psikologikoa edo, taldea entrenatzerako garaian, zer du, Jon Salsamendik, psikologotik, batez, beha dola kaskatu bat, eta beak berdula psikologua. Eta ez, nik azken finean gustatzen zaite harreman pertsonala, hola esan bali maiteke, mantentzen mutilakin, ze azkenen nire filosofiatako bat izatea entrenatzeako launtzen saiatu mutilai izan daiteken arrolari honena izaten. Eta hori lortzeko askotan ez diak kirol kuestillok izaten beste kuestillo batzu daurun. Bueno, nik uste harreman personal bat eukitziak gustatzen zaitetela, eta horti dator pixkate, baina naturaltasunez ateratzen zaiten zerbait da. Eta, Martxel, harreman horiek edo Jonekin entrenatzea Orion nolakoa da? Bueno, beti da distantzia hori entrenalia eta arraunlaian artekoa, baina nik uste beti gertuko harreman bat mantentzen saiatzela eta hortan asmatzeula. Zuk, Jon, urte batzuk badara matzazu Orion arraunean, aurten etorri da Salsamendi, lehengo demoraldian etorri zen, aldaketa horrela nabarmenenak zeintzuk notatu dituzuzuk? Beste metodo batzuk azkala ez, berak entrenatzeko, bai pesa aldetikan, gero ditugu bere ariketa batzuk ere, azkau birikentzako iten dugun gauz bat, eta iten dugu gauza diferente, eta gaina nahi gehienak gustatu zeitena entrenatu jolastuz bezala, entrenamentu motzak. Luzia zian, baina iten motzak, jolas bezala iruditzen zeizigulako. Guri esan digute itxuka ere tarteka entrenatzen duzuela. Hori zer da edo, nola da? Alegia begiak estalita. Antifasa gantzita. Gaina antifasa gartzea ditu. Eta horren arrazoia zein da, Jon? Bueno, azken bilen, biztakein askotan beste sentidu danak itxaltzitu, eta horrek ituna, profesioa edo deitzen dan hori pixkate eragin zehatzo eta zuzenota eta, pixka lortu eta gero, behak esan du bezala, joku modurare hartzezu, eta pixka talde kohesio hori lortzeakon ere itxuka arronen aritzeak konfiantza asko eskatzeko bat abestian gain, eta, gauza asko daude estetika horren atzetik, baina, hori ere erabiltzen dugu. Eta entrenatzerako garaian, bista ere badaukate, argi dago, ze bestela ikusi emaitzak ere zein izan diren, azken Kontxako bandera eurena da eta. Kontxako bandera historikoa gainera. I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Achilles and his gifts, Spider-Man's control, and Batman his fist. And clearly I don't see myself upon that list. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero. Erremontada ipatu duzu eta... Helmuga hor gertuen Gorka seguraski zuk ikusiko zenuen, parez ze momentutan pentsatu zenuen edo esan zenuen guriadek mutilak irabazi dugu Kontxako bandera.
Nik aila baino lehenu esan nun, baina ikusten nolako pixkat, ailatu ginen momentu kritiko bat izatea kontxan, olako itxasokin gaina isla eta paso berriko zona hori, nastuta horre hotelako. Eta martxa honen getoztin, ikuste genituen bazetoztila hiru lau bat olatu honak aprotxatu ezkeo, guri izan zitekela eta alas izan zen. Zuk bukatu baino lehen esan zenuen, eta zuek barruan konturatu, joan ze momentutan konturatu zineten, ostra, irabazi egin dugu. Ni aiatu nintzen nian behitzen nuen urruti ikusten zien, baina ni pasarte, segundua pasarte, enuen sinisten, eta gero ja ikusten nuen, bueno, ja guri zala, bueno, ikarrezko poza. Polita, momentu hori, uretakoa konturatzean bat, ostra, egin dugu galanta, irabazi dugu Kontxako bandera, baina gero, bandera hori hartu, eta hori ora, bandera erakustera. Hortxe dugu, Gorka Aranberri patroia bandera astintzen, eta herria zoratu eginda. Zoratu eginda. Hau da, ambientia. Zuek irabaziko zenituzten Kontxako bandera batzuk denon artean, baina Orioko plaza horrela ikusita, Salsamendi, ze sentitzen du batek trapua eskutan izan da? Ez tekiz, momentu hortan jende, bueno, eszenario espektakular bat bihurtzea hori, ezta? Baina norbeak bere barrenen halako pelikula ezberdinak egitzeitu, eta uste, balkoi horta ateratzezeanen, ikustezuna, baina sentitzezu gauza oso personalak. Iladanak, bakoitza bere era emate da orduan, esan daiteke zure barruko sentsazio jedanak oso intenso bizitzen dituzun momentu eta toki bat bihurtzen dela balkoiak asunta. Ahotsa sendoa alere. Eta lehen ere aritu gara, Gorkak zer esaten ote duen berak ere ez dakiela zuek, Jon Martxel, ulertzen diozue, esaten duen guztia. Bueno, ulertu, haitu itezu eta, ulertu askotan depende bakoitza nola di joan da, ez? Zu ze haitu bakoitza dazka bere gauzak, nik gauz batzu haitzetut eta gero bestela... Bakoitza baki, zate unan arabera, beak zertan zen. Nori ari den, ez? Patroi bakoitzak bere koletilak eta dauzka. Gorkak ze esaten du behin berriz, Martxel? Atake. Atake. Batez ere, atake. Ez dakit, beha esate bau? Gure kursazen askotan jotea eta ez gara ondo batuko igual. Ez bada, Gorka Aranberriren irudiak ikusiko ditugu. ¡Ay! ¡Ay! ¡Variatik! ¡Bi! ¡Luze! ¡Ay! ¡Buru aquí! ¡Mueve bote! ¡Ay! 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 ¡Mutilak! ¡Guriadek sinistu! Guriadek sinistu hori, hori ulertu dugu. Hori azken Kontxan izan zen ez da? Eta sinistu eta azkenean efektibamente irabazi. Ega, komunikazioa izaten dela nahiko onomatopeikoa, ez da, esan nahi dut. Eta horrekin badakizu indarra egin barra dagoela behintzat. Hoi arrola jai bukera markatzea bezala. Ez dakit. Galdera bat, Jon eta Martxel, errespetu gehiago nori zaio? Entrenatzaileari edo patroiari? Bideak ez, azkenean, bideak ez dakeola, Gorka uretan gaudenean Gorka gaintzen gaitu dena. Entrena hori eta Gorka bera da, uretan guaztenean gure lemazaino, osake... Bai, bueno, Jonekin beste errespetua da, nik uste uretatik kanpo Gorkakin ez da ona. Ze Gorka ja taldekidea da eta bere bromak eta zea Jonekin bai, baina beste maila baten nik uste, hortan bai. Bueno, Salsamendi zuk besteak abizenean daramazu arrauna, ze zuri familiatik datorkizun zaletasuna, ez da? Besteak besteetaren gandik. Baita ez. Nire aitak sartu zin arra hori, jaio nintzen egun beren bazkide intzidalako, arraun elkarten, eta behare... Nola? Jaiotako egun berean? Bai, registro zibil jagun aurretik, ja kluti pasan izan. Lehenengo registroa Orion daukazu, Orio elkartean, eta gero munduan. Eta hori ez da esatekatik, hori hola da. Eta beha ez da sekula kirolaria izan, baina oso kirolzalea bai, eta arraun mundun arbitrore izanare bai, eta arraun elkartiak 76. urtean berriz formatu zanen edo, orduan behar hor barren entzeon, da beti eukideu grina hori, arraun orillotar arraun grina hori itxen beti eukideu. Ama aldiz naparra duzu. Bai, etxarri aranazkoa. Ze harreman du amak arraunarekin? Nire ama 14 urtekin Donosti etorri izan lanea, eta 16 urtekin hori jontzeon ja, eta orduan, odola beti sakanakoa, baina izatez esan daiteke orillotarra dela. Nire ama da, niri lagundu didan pertsonik, gehien lagundu didan pertsona, baina nire amak daramazki, 31 urte, nik arramundun damazkitenak, esanaz, urtero, noiz utzi berdezu. Baina nik ez dut eta behak inor baino gehiago launtzeit, osea, behare sartu bado mundu. Baina erantzuna zein da? Ze galdera zan?
Noiz utzi behar duzu, ama galdetzen dizuna. Ba, nik parrengo zuen, baina urte guzti horietan beti planteamentuk urte bateko egite ditut, beti. Ni ez nahi zeongo, ni eotia nahi ez toki baten sekula. Ez arraun barrun, ez arraun kanpon. Eta orduan, momentuz urrengo iraila arte, eta ikusiko dugu. Orain amak ez dakit hori esango dizun edo ez, baina amak eta familiak, Jon, zerbait esan nahi dizu. Aupa, Jon, hemen gaude zure beste laumariak. Ikustezu, dotore, beti elkarrekin eta beti zukin muixo handi bat. Oin arrendek, erren sartu baituk. Gorriz, horiz, eomorez, beti luk aldatzen. Ia, Jon, love you. Txikiak ere zukeak dira. Izarri, bai. Bueno, irutik bi behintzat badirudi arraunzalea direla, lehen da bizik hori ez dakit. San Juanen jaiota dia, irurak txikila enteraturetzanin zeitun hori japasain alako, baina beste bilak ustez San Juan dikan ekasta bauela eta horretik aideala jatiraka. Ze zu bakarrik ez, emazteare arraunari olimpikoa izan dakoa da? Bai, eba. Euskal Herriak eman duen emakume arrolari olimpiko bakarra, historia. Eta baino inorrek ez duna. Zuen etxean beste zerbaiti buruz hitz egiten duzue? Nere etxen arraunataz oso gutxi hitzitea. Nere oengo etxen, bai. Nere etxen ez do arrauneko argazkilik, ez do arrauneko figurarik, eta itxea aldatzen naizenen, hiru metxiki zaindu berra daude, eta oso gutxi hitz egite dugu arraunataz. Gaur, Kontxako bandera gehien horiok dauzka. Eta horietako batzuk ekarri dituzue gaur, eta hemen ari gara ikusten, Jon, inportaz baizu joango gara gu, hiruok, bandera hauek, nolakoak eta batez ere noizkoak diren ikustera, ze hemen historia pila bat dago. Lehen da biziko hau? Bai. Opa, erandio, gabon nahi bat. Lehen da biziko hau, zarrena. Denetan zarrena. Bai, bueno, hemen hauek piperpotek emateu, Bai. baina hauek hori jontzako altxorrak dira. Pentsatu, eta ez dut gezurrik esango. Hemen. Ametxetek azue. Bai. 1901 Hau da, hori jok lortu zuen aurreneko Donostiko Kontxako bandera. 1901 koinzidentzi bat du. Balearen urtea. Balean bertzok ezautzen bali maituzue. Orduan suertatu zen. Urte berdin hortan, hori jok lortu zuen bere Donostiko aurreneko bandera. Eta hau oso ondo gordeta ikutze dugu beste danak bezala xet, eta bandera honek 117 urte ditu. 117 urte ditu, eta ia da, garai hartan, horrelakoak zirela. Tendentziak hori egiten zuela, ez da? Ematen ziren bandera, gau lehen da bizikoa. Bai. Eskerri asko. Bigarrena, hau ere kolore antzekoekin, hau da, eta honek ere urtea... Ez da, bigarrena... Urtea baino, hemen esaldi nahiko kurioso bat dago. Hau ez da, lortutako bigarrena, baina haure piperpotua, eta oso radikala gaina. Pranko. Hemen pranko, eta beste gauza batzuk jartzeitu, baina... Gora gauza asko. Hori jon banderak dia trofeok, banderak dia irabazleari emateza jon horrezko insignia bat, eta holaxe gordetzen dugu. Hau da, 39koa. 1939koa. Hemen jartzen año de la victoria, algo que jartzen aldu. Bueno, egia da zuen mesedetan, kolore horia ere, oso presente dagoela. Bai, kombinazioa danak guzteko ez da. Horitik ere badu. Honek berezila duna da, lehen urten haitu zen bandera bat hori joiken dintziluela palmaresetik da berriz berezkuratu berrintzuna eta bat, hauxe da bandera hori. Gero hemen San Pedrotik pixka batere badukagu, ze hemen Errepublika eta kaixo gaur. Bakaratzen morea ere sartzen da. Haure oso zarra ikusten da mesela, Republika garaikua. Ez guk eta hemen gaudenak inorrek ezautu ez deuna, baina... 34koa, ez da? 34koa, baina, ezaguarri edo ezberdintasuna, Republika garaiko bandera dela, eta hor duen ere, hori jok irabazte zitu. Eta hori ere polita, ez da? Zuen garaipenen errepaso egiterako, historiari errepaso egiten zaion. Hori jok ditu 32 bandera, baina aurrenekoa irazizunetik, 1901 urten irazizunetik, ez da egon hamarkadarik, hori jo, gutxienez bandera bat irabazi ez dunik. Hamarkadak guztietan da, hori nik uste hori dela hori jotarrok duten emeritoik gaundina. Eta gero horrela, freskoena daukaguna edo, eskerrik asko, rezienteena, hau da, azkena. Bai. 2008koa, eta hemen ja beste kolore batzuk, hauek ezagunagoak egiten zaizkigu, etxekoagoak ere bai behar bada. Hau da, aurten irabazitakoa, honek ere, bagutzako berezila, azkena izan dalako, eta gehonek irabazi duelako, ez da? Baina honeke izan du bere polemikatxoa. Egia da!
bere polemikatxoa. garaian alrebes, Josi edo. Urte askota gero, Donostin inberren, Valentzialde nina do, esan dutenez, berriz ere Donostiar egingo dute, izan du bere polemikatxoa, baino gutzako beste hiruak bezala eta beste 31 bezalaxe, honek, esan nahi handia du, eta hori jotar guztiontzako esan eten bezala, altxorra handia. Bideoetan eta ikusi dugu, banaka ateratzen zarete balkoira, eta hau, eski honek sekulako. Karga du, probatu. Nola eusten da, heldu, eta bilotz asko egin azten du. Baina, Antxon bion artean egingo dugu. Eta bilon artean. Hori da, hemen dikendu, tak, horrela, Gora, bandera. Bueno, gutxi gora bera. Txalo ere egin ez da. Apa hori jo. Errepaso egin da, Jon. Esango nuke horrela, biztosoena edo, platoan jartzeko modukoena hause bera dela. Bai, eta bati bat, gehonek irasitakoa da, eta azkena irasitakoa da, eta nik uste momentu honetan, omenalditxua edo banderarik merezi bali madu, hause dela. Jarriko dugu platoan bera. Dagokion lekoa jarriko dugu, venga. Venga, Aurtengo Kontxako bandera.